izan behar dugu inposaketen bezero. Ba irabazi behar dutenik ez dezatela espero. Euskal hezkuntza feminista bat nahi genuke egunero. Pauso txikiak ematen dira iraultza egin ezkero. Argi gau dago jaren ez garela gaur egungo hezkuntza sisteman alde eta ez tamantxo bertan pilpilen daren erreforman alde eta gure hezkuntza sistema propioa aldarrikatzen dela. Orduan horrekin esan da, bueno, gaurko honek egin darrak hartzeko lan izan diula eta bueno, beste ipe aurra zaitzeko baukela bidea.